Teleko, ogibidea. Telekomunikazioak, virtualki mugitzen laguntzen zaituen sarez osatutako mundua. Internet, mugikorrak, telebistako seinalea, irrati telebista, wifia edo eta whatsappa zure bizitzaren parte dira. Guk egiten duguna, seinalea alde batetik bestera garraiatzeko moduak asmatzea da. Orduan, ni teleko naiz. Ez horixe. Bidaia honetan telekomunikazioak zer diren erakutsiko dizut. Urrengo geltokia komunikazioak. Telekomunikazioetako ingeniariak informatika programazioa, elektronika eta mikroprozesadoreak menperatzen ditugu. Informazioa maneiatzen dugu. Mundu osoko komunikazio sistema gure menpe dago. Uhin elektromagnetikoen bitartez, informazioak alde batera eta bestera mugitzen dituen sateliteen eta antenen sistema diseinatu dugu. Urrengo geltokia, elektronika. Energia kudeatzea ez da elektronikak egiten duen gauza bakarra. Zu dibertitzeko kapasa ere bada. Urrengo geltokia, telematika. Eguneroko gauza asko informazio sistemen menpe dira. Banka, emergentziak, garraioak, hauek guztien atzean gu gaude. Telematikak terminal bakoitzan on dagoen adierazten digu. Sareak, zerbitzuak, sekuritatea, protokoloak. Baldago informazio sistema baten menpe ez dagoen zerbait? Gure lanak egunero harritzen zaitu. Zenbat gauza egin daitezke soilik botoi bat zakatuz? Noren esku dago guk laguntza jasotzea klik bakar batekin? Zergatik bidali aldiogu informazioa lagun bati? Zelan jasotzen dugu informazioa kanpotik? Konpartitzen dugu, elkar entzuten dugu, elkar ikusten dugu. Dena konektatuta dago eta ez da magia. Telekomunikazioetako ingeniarien lana baizik. Bua! Gurekin etorri nahi? Bidaia interesgarria dirudi. Ez da magia, teleko baizik.